Kaixo Jonerekin gaude, Batelegako 6. estropadan. Zelan janda estropada? Bueno, estropada hasi baino lehen, arraunlari bat txarto sentitzen zen, eta aldaketak egin behar izan ditugu alineazioan. Zelako sentsazioak eduki dituzu bukatu duzunean? Bueno, ez genuen ez espero horrela ateratzea regata, sentsazioak ez dira oso atseginak izan. Eta azkenengoz, ze postuan geratu zarete? Gure txandan bukatu gara 5. Oraindik ez dakigu besteetan nola gelditu garen. Pues ondo, justo orain arraun egin dut eta bultzuan nekatuta baina ondo. Eta ze postuan egin duzu arraun? Normalean proan egiten dut arraun eta gaur ere berriz proan egin dut arraun. Zelan egon da eguraldia gaur arraun egiteko? Eguzkia dau, baina apurtxu bat, ura oso mugituta dau eta eizea kontran dago orduan, apurtxu bat kostatu da. Deustuk zenbat ontzia atera ditu gaur? 2 ontzi atera ditu, deustu eta deustu be, eta deustu beri irabazi dio. Deustuko jaitziera egin dugu, eta hasieran sentsazioak onak izan dira, baina amaieran pixka bat kostatu zaigu, baina onak izan dira. Baina zu juvenila zara eta ere senior taldearekin lehiatu dozu. Zelan da haiekin ibiltzea entrenatzen eta lehiaketetan eta? Oso jatorrak dira eta azkenean talde bat gara, eta orduan familia bat gara. Ederto eta gaurko estropada emaitzetan eta zelan joan da? Ondo, espero genuen baino beto, Ondarruri irabazi diogu eta oso pozik gaude.